Gaizka Garitano. Haupa, Txorierriko gazteak, Gaizka Garitano naiz. Jakin dut Txorierrin Luki Ekoiu lehiaketa martxan dela. Nik hemendik, A Coruñatik, animatu nahi zaituztet izena eman dezazuen. 1.200 euro jokoan daude, beraz izena eman, probak egin, finalaz gozatu eta sariak irabazi. Agur eta ondo segi, suerte! Eta hau da erantzuna, gauza bat argi daukat nik, gogor zaiatzen da nantzat, ez da